San Juan de Gaztelugatzera joan gara eta Elizara igo gara. Batzuen lehenengo aldia zen eta oso polita zen. Gero autobus hartu du, Arakara, han dugu guztiak. Bizitza asteran lagun ziren postean. Azkenen Gernikan bombardetako base bat ikusi dugu eta gero Gernikako kuadra ikustera joan gara. Orain ja konfiantza gehiago hartzen hasi gara. Oso ondo pasatzen ari dira eta guk ere asko izutzen dugu hau. Doinutan ez ezagun ziren postlagun. Ingelesa azkenan hitz egiten duzu ia 24 eurotan. Eta beste pertsona batekin bizitziaren. Beste kultura, yes. Bai. Bai. How do we say hello, how are you in French? Bonjour, comment ça va?